Vamos a continuar. Aurrera jarraituko dugu zientzia eta edertasuna aurkituz gauza txikietan, ze gure urrengo aditua, fisika aditua da, eguneroko bizitzan. Joaquin Sevilla, doktore fisika aplikatuan, Madrilgo Autonomoan, eta irakasle tituluarra da Nafarroko Unibertsitatean, gainera edapen kulturaren katedraren zuzendaria da, espero dut, ondo esango nuela, eta guretzat Joaquin da. Gauza txikien fisikaria, txalo bero bat Joaquinentzat. Buenas tardes. Yo vengo a explicar una pequeña cosa. Azaltzera nator gauza txiki bat, nola ondo lo egin edozein planetatan. Eta edozein planetan lo egiteko, aztertu, behar dugu zer den ondo lo egitean honetan. Jaberrek esan duen bezala azalpenean, ni fisikaria naiz, beraz hitz egingo dut ondo lo egiteaz ikuspegi fisiko batetik. Hau da, kontzientzia lasaia izatea eta gauza guztiak ondo lo egiteko seguru ere oso garrantzitsuak direla, beste disiplina batzuei utziko diet. Hau da, ikusten bat dugu egoera bat, norbait gustora ari dena lo egiten, normalean oso etzanda egongo da, ia horizontal. Baina beste situazio batzuk, jendea, ikusten badugu jendea lotan, seguruenez pertsona hauek altxatzen direnean giharra luzatuko dituztela eta ez direla eroso egongo. Eta, bueno, lokuliska bat baldin bada oso ondo, eserita ederki. Baina gau osoan, ospitale batean egon bazera, gaixore baten ondoan ura zaintzen, edo tren batean egin baduzu edo horrela, gau oso bat horrela egiten ez horizontalki, baizik eta eserita, bukatzen duzu, sorgor eta deseroso eta gaizki. Loak faseak ditu, eta horietako batzuetan, loa prozesu biologiko komplexua da, hainbat fase ditu, eta horietako fase bakoitzean, sakon lo egiteko, bai lo sakonean eta bai rem loan, giharrek egon behar dute, tono muskularrak desagertu egin behar duela bat. Hain zuzen ere, ametsa egin izateko eta garuneko azal errealitatea bizitzeko. Baina ez... Las órdenes para desarrollar esas acciones, entonces pues... Eta, bai, lepo aldean, seinaleak ez pasatzeko, eta, egoera hori gerta dadin, giharrek beren tonua galdu behar dute. Beraz, muskuluek tonua galtzeko, eta gu erorez gaitezen, eta postura jarrera ematen dezagun, egon behar dugu. Normalmente, ahí es donde se duerme bien. Pero, ¿qué es exactamente la horizontal? Zer da horizontalean lo egitea? Hori nahi nukenik estrapolatu beste planeta batera. Hau da, gure etxeak horizontales eta vertikales beterik daude. Eta horizontalak pentsatzen badugu, zer da interesgarriena komentatu duena? Gravitatea konpensatzea puntu bakoitzean. Vertikaletan ze interesatzen zaigu, justu kontrakoa. Labur bilduta. Horizontalak eta vertikalak dira eremu gravitatorioko tira. Hori pentsatzeak denbora asko eramango luke, behar bada ez dugu inoiz pentsatu, eta garrantzitsua da, edo zertarako, baina ez bat diseinatzeko beste planeta batean, non gravitazio eremua ez da gurearen iguala izango. Badago beste xehetasun bat? Nolako alizateke apalategi bat planeta txikiago batean, printze txikiaren planetan, ez? Literaturan hori aurkitu dut artelanetan, erraza. Zazerzupegiren printze txikia oso planeta txikietara joaten zen, bera bidaietan. Eta planeta hori existuko baliz, bertan bizitzeko modua, lego gravitatea nahikoa balu, estanteria horrek, apalategi horrek, izango lituzke vertikal zuzenak eta horizontal ez zuzenak, izango zirkulo moduzkoa, kurba izango zutenak.
beste erremediorik ez, guk bezala bizi nahi baldin badu, bueno, printze txiki bada, fikziozkoa eta bate daki nola lo egiten du, baina guk bezala lo egin nahi izatera, orduan elegoko beste erremediorik. Baina, beste xehetasun bat falta zaigu, eta pedante jarriko naiz, horizontalean lo egiteaz gain, Van Goghen nekazariak bezala, oinarri gozo bat daukate, bigun bat daukate. Horizontala bakarrik ez biguna ere bada. Eta termino fisikoetan, zer esan nahi du horrek? Gure pisuarekin, inguru konkabo bat sortuko dugula eta horreko oreka egonkor bat emango digu. Lehen hurbilpen batean, gainazal bat daukagu, baina bigarrenean horrelako kurba bat sortuko da. Pixka bat mugitzen baldin bada, izazio mugimendu gertatzen baldin bada, horrekotetik mugituko nauena, berriro hasierako posiziora voltatzeko modua izatea. Horeka ez egonkor bat ere ikusten dugu hemen, eta egoera horretan lo egingo baganu, okerrago egingo genuke. Beraz, hain garrantzitsua zirudien hori, eta behar badala izango da, zer da ondo lo egitea alderdi fisikotik erreparatuta, alde batera utzita, gai psikologikoak adibidez. Zer esan nahi du? Gainazaleki potentzial bat eukitzea, gravitazio eremuarena, lehen hurbilpen batean, eta bigarren hurbilpen batean, horrelako konkabitate bat eukitzea, oreka egonkor bat emango diana. Ikusi dugu beraz, zertan datzan, termino fisikoetan, egunerokoa den ohe bat, eta hori estrapolatu egin dezakegu beste dozein planetatara. Eta eskatzen badigute ohe bat diseinatzeko, edo apalategi bat diseinatzea zertarako eta Churyumov brasilenko kometarako, horra bidali zen zunda baten duela urte batzuk, eta lur hartzeko gailu bat ere bidali zuen, baina azkenean etzen oso ondo atera, baina segunda ze ingurutan forma horrekin ezberdina izan beharko lukela. Aztertu beharko litzateke gravitazio eremua zer nolakoa den, ez? Nik suposatu dut, masa homogenoa izango duela, eta orduan, forma berbera izango duela, baina behar bada, gune batzuk edo inguru batzuk dentsuagoak izango lirateke bestea baino, eta orduan, ikusi beharko litzateke, ze ohe beharko litzateke, ze diseinatu beharko genuken inguru bakoitzerako. Badira gorputzak esferikoak ez izateko gai direnak, non masa handia den, hori oso zaila da esferiko ez izatea, biribila ez izatea. Ze gravitateak, batetik eta bestetik bultza egiten du, eta horretara eramaten gaitu. Astori du hau. Objektu oso txikietan, non gravitatea ez den garrantzitsua. Nazioarteko estazioan gertatzen den bezala, beste arrazoi bategatik. Beraz, hor ez daukazu arazori gravitatearekin, ia ez baitago. Baina, ze arazo izango zenuke, aire burbuila batean izango zenukela, nazioarteko estazio horretan daukatena. Zergatik, gravitaterik ez baldin ez dago konbentziorik, eta aireak berdin pixatzen du, bero egon edo hotz egon. Orduan, arran sartzen baldin baduzu, geldi baldin bazaude, airea gorputzaren aurrean gerratuko da, eta gero horixe hartuko duzu berriro, aire hori, eta nezita oxigenoa egon inguruan, plastikozko poltsa batean arran sartzen ari bazina bezala izango litzateke, beraz, haizagailu bat beharko zenuke, korronte bat sortzeko. Hori normalen ez da gertatzen, ze zure mugimenduak sortzen du airearen nasketa hori, baina horrelako atmosferetan litzateke geratuko. Beraz, gravitaterik gabeko leku batean baldin bazaude, edo oso harina baldin bada gravitate hori, ze behar duzu haizagailu bat. Eta gravitate handia baldin badaukazu, orduan, ohe zabal bat behar duzu, biguna izango dena, oreka egonkor bat emango dizuna. Hori zen guztia.
Eskerrik asko. Bueno, la NASA o Elon NASA Elon Musk deituko dio, ez? Marten lo egin behar dugun.